Usun Leire mendizarraren magalean dagola, ez? Eta azkenean gu garela horre Leire nolabait zaintzen dugunak edo. Eta betidanik izan dugu nik behintzat, eta nire familiak bizi izan duen bizitzeko erarengatik eta Arangoitira Leirera joateko behar eta nahi hori. Beharra bai, azkenean aitak ardiak dituelako, eta ardiak landatan ibili behar direlako jaten, ez dira betik hortan ibiltzen. Samurtasun puntu hori txikitatik aitarekin benga, guazan Maider, igoko gara. Eta igon, naiz da hori izerditan blai, eta benga Maider, que tu puedes, igo zaitez ez dakize. Eta gora igo, ardiak ikusi, eseri, bokata bat gan, amaiketakoa. Momentu horiek niretzako oso polita dira. Gogoan duten El Barranco Grande ardia jaisten ginela usunerantza, txakurra galdu egin zen, eta aitak ni erabiltzen ninduen txakur bezala, eta Maider, eskuinera azkerrerantza, sartu nintzen ardien atzetik eta zinatera, eta nik aita, negarrez aita, da ninduen entzuten, eta eskalatzen eta ez dakize irten ginen, baina gogoan dut momentu hori negar batean, eta aitarekin besarkatu aita, galdu egin naiz, eta bera barrezka, berak dena esagutzen du. Ordan Arangoiti gailurretik nire aldea ikusita, bada Usun primeran ikusten dena, aitaren kortak, nik bizi dudan guztia. Gero Irunberriera igartzen da, Arbontze, erromantzatua dena, Napal ingurua, Orradre, herri guzti horiek. Bai, eta Irunberriere, Tabar, ikusten dira baita beste gailur hori Izaga, eta gero beste aldeara begira, Esakurtegia. Hori da ikusgarrienan ikusten, naiz eta ez oso gogoko izan. Gero Leireko monastegia, ere oso ondo ikusten da. Eta gero, badira horre Esa herria zeozer nabarmentzen da. Bai, Arbaiungo arroian zein Irunberriko arroian, animalirik ere esanguratxona Saiarrea, ugatzak ikusi izan ditudanean, ze gutxi dira. Oso gutxitan ikusten dira, baina ikusten dituzunan jolin. Uste dut, ni sentitu izan naizela beti aitaren txakur, Leireko mendizarran barna. Ze alde batetik bestera, beti ere berarekin, gustora, baina ardien kontua gora eta bera, beti berak laguntza moduan erabili izan nau, eta txakur bezala.